Jadanik badakizu elementuen atomoek azkenengo geruza beterik ez dutela. Bakarrik gas nobleek dute azkenengo geruza beterik. Helioak 2 ditu eta beste guztiek 8 azkenengo geruza. Beste elementuek 8 elektroi izateko edo hidrogenoak 2 elektroi izateko modu baten edo bestean loturak egiten dituzte. Beraien artean edo elementu desberdinekin. Kombinazio guzti horietatik agertzen diren konposatuak modu baten edo bestean izendatu behar ditugu. Izendatzeaz aparte, zeintzuk elementu parte hartzen duten eta zein proportziotan parte hartzen duten esan beharko dugu. Horretarako formulazioa erabiliko dugu. Bakoitzak nahi duen moduan egiten badu, elkar ulertzea oso zaila izango da. Hortaz, mundu mailan adosturiko eta onarturiko sistema bat erabiliko dugu. Formulazioa. Formulazioaren araudia ikasiko dugu ikastaro honetan eta hainbat bideo desberdinetan arau bakoitza nola jarraitu behar den azalduko dut. Oraingoan, bakarrik danez sarrera jakin beharko dugu formulazio organikoa dagoela eta ez organikoa. Formulazio organikoak karbonoa dauka oinarrian eta formulazio ez organikoak oxigenoa eta hidrogenoa. Ikusiko dugu nola naturan duten presentziagatik eta beraien ezaugarri bereziei esker oxigenoak eta hidrogenoak loturak egiteko erraztasun handia dutela. Eta lotura horietatik beste lotura batzuk sortu ditzakegu anhidridoetatik azidoak egiteko edo halako gauzak sortzeko. Guzti hau izango da formulazio ez organikoa. Eta bideo hauek hobeto ulertzeko eta azalpenak hobeto jarraitzeko gomendatzen dizuet balentzien taula deskargatzea eta eskura izatea eta deskargatu aldo zuen formulazio ez organikoaren ideien mapa ere eskura izatea. Beldurrik gabe, goazen aurrera.